Por ejemplo, así nintzeles por el bakarri joten, baina baizan, bueno, ero elektronikako direktoak eitzen, ero diskoak pintxetan, ba, bueno, como que hor komodo sentitzen nintzen. O sea, diskoa jartzen oso ondo pasetan dut eta paseot eta disfrutot pilo bat, baina gero, como que kontzertu bat aldiagaz pasetan jazte ordu bete eta erdi joten magun, 5 minutxu moduen, o sea, super ondo pasetan dut. Diferentzia handizena bakarrik egotena eta taldiagaz hori ni guztu nire kasuen diferenti dela, ba, bakarrik egoten nintzen esan, imagine, ba, beste musikari bet, ero, ba, bueno, ba, gitarriagaz ozela, ero pianoagaz bakarka. Esan beste kontesto baten, diskoa jartzen, ero elektronikako direkto bat eitzen, ba, ez dakit, ero festival baten egunez, ero klub baten gabaz. Orden, san seu ser, o sea, san totalmente diferente, san beste mundu bat, eran ala, venga. En tal llegas con tener escenario en la cara, ni que en X es en dinámica, que se van a decir, bueno, y que sí, me dicen dot. Joti, por ejemplo, horrek engantxo bizten eta horrek gaitxin abil oin joten gehiago taldi gaz bakarri baino. Ja, bi hurreken dut eta dinamikak eta hori jakin zelan eroaten dizen eta hor, engantxo bizte horrek eta ritual bat emoden ikusten dut nun kasi jente bronki bota ez askotan, ena zela jartzen askotan publikoari betxuten, eta egoa nire bolara enzierreta baten da zela egoa pianoan atxien eta eskinen antxa betxuten, ero, baina basi ikusten dut como ritual bat emoden, bai publikoa parte dala bebai, baina bai taldi bebai, horren ez azte guztetan egon como aurrera antxa betxuten, guzti, azte egon apur bat danak parte hartzen, como publikoa eta taldi bebai. Ez esan, ba, nik igual idatxi letrak eta nik idatxi melodiak, baina nik eneban gura bestu. Eta beste nore, ba, zen nienaz, nien, ez dakit, ba, errespetu egaitxi, bai, ba, zen nienaz abeslari ze, ero, nintzen, ero, ez dakit zen esan, horren, bueno, ez tozten, ez dakit, ba, errespetu moden nik esan eta abeslari bat editortzeko abesten, nik eineko abesti zek. Digo, nek aldot aldatu azkenengo segunduen edo zer, eta 5 minutu horrein esan, hau abesti zen nik abestuko, ero prueban hasi kantetan da, azuko abestuko zuta, bai, na, eta horren bai joan da evoluzio batez, konstientie, ber, sino que hau abesti ze konponi utela ero, ba, abitzu nik abestuko. Be bai joti ez dakitz, ba, antxoki zen, da gero urrengo nien daba daba, da gero urrengo nien Castellon, da urrengo nien Barcelona, eta Madrid, eta arben dien Nueva Yorkera, eta abertzera. Horren, ostra, ba, en momentu baten klik etxetxut, ez ez, bueno, ba, venga, nik abestuko ez gero horrenek abestizek, eta ja, ez da, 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 ez da,
Hori, ba, beste une bai Gerniken lizeoan, ba, ni azten kontzertu ni bakarri piano gazeta besten, da hori endala zei urte impensable. Nik kanotegaz, bueno, betitik Gerniketik ezetu izen dut, eta bar, eta, bueno, ja 2012ko Eltxefan lehenengo album esango gu, ja, atara baina harina gu EP batzuk, ero single batzuk, hor ja kolabore benban abesti bategaz, abesten eta laguntzen, kokonponi duten. Ba, nire audienzeko etapia amaitu zen baera natural baten, oindala, ez dakit, ba, ja, lau urte do, eta ba, bukaera horretan, ja, hasik eran, hasitxeko nintzen etxena bezen ba, kolaborazio batzuk Ainara Legardonen taldien, baina geizen bat Aitorregaz, Aitorre Etxebarrian taldien. Ba, zizan lehengo diskorako abesti bat abestu eta esozer konponi du, bigarrenerako beste esozer, eta ez dakizar. Eta gero, berale lehengo aurkezpenak etxen hasi zen nire zuzenekoetan, ba, beragaz hasi nintzen joten. Nire edukazio musikala gazango dut alderatute. Ba, audien zizten da, unibertsitate bat moduen niretzako musikena. Pillo bat ikesi, bueno, horri ikesi dut, nik uste dakitzen dana. Eta era bat eitzekoa zan oso, azan esango neko, geuzeko oso landute, bai itxi esperimentazioari, baina gero barrio razionalizeko eta dena landu eta dena zarratu eta holan. Eta Aitorregaz joti da niretzako niretzat zabaldute date mundu bat totalmente desberdina. Dala, ize guztiz kontrakoa. Ni beti izate dut bitxu jo, bakuntzak gure da bena eta horregaitxik zauzi taldien, ero horregaitxik gauzanek batera, ez da, baina bere kasuen bai badala gehiza hori baino, oza, ez tozat inoiz bez esan bihar ze jobi da ben, ba, ze badaki berak ze guztetan jazten. Orduen da, como, venga. Kontzertu askotara urtetan gu galdute, ez dakik gule ze izango dan, eta gero, ba, bueno, ba, hori magia pasetan da, batzutan bai, beste batzutan ez, baina asko iztezunien libre eta arrizketasunien, pues, da, hori da, hori da dekona. Eta, por ejemplo, gogoratzen dut, nire txako kontzertu honena igual, bari ezin da, ezia esan, baina dekoten rekuerdoa honena izan, azkeneko kontzertu eka fantzok izan joan dune. Eta gogoratzen dut,
Ez que esaldi bat ditorna bukatu zango, eta oso ondo urten dozku, modestamente, oso ondo urten dozku, da bi urrasko bat urten ginen, eta betiko, ba, beti zabiz medio korritzen, eta repertorio ez togondo zarratu, eta hau igual bai, eta hau igual ez da momentu entezi duten, ez daki kantak etolan. Eta korraz, kontzertu bukatu zala, eta super ondo zango, eta esan ginen, da ditorrak esazten, ostia, bueno, agentirik guri baino, guztiako antza.